zioten, eta 21. mendian lortu da. Lortu dugu. Emakume batek kasa baten gainean egin deu dantzan. Hainbeste denbora emakume batek horien alizeteko. Lekitzon kasarranka dantzie dantzatzeko. Eta privilegio hori euki deuen emakumiei izen da Ane Maruri. Ane, zenbat beso dekozu? Zenbat oin? Nongoa zara Marte, Pluton? Ez dakit, hainbeste denbora emakume batek dantza horien alizeteko. Azkenin konturatu gara emakume eta gizona berdine garela, edo zeu zara desberdine. Urteak ez dutxuraz esango, baina badira urte batzu, komentagen dula guk dantza taldean, baina sasoia da aldaketa bat emoteko, ez? Eta beti pertsona bardinak eitxiak, askanean ipintzen dutzola pertsona horreri edo dantza horreri isen bat, pertsoniena dana. Orduan guk nahi genduan dantza talde modura aldaketa hori emon. Bueno, urten zirkunstantzien arabera, holan izan da, baina badira, esango neuko, lau bat urte baietz badira zela ambizua eskatu genduna, edo esan genduna, guk emakumeok dantza nahi duela, eta lehenengo neskia urten izan da. Gugano gara neskak, bi mutil daukaguz, eta azkanean mutilen dantzak asko dira euskal dantzetan. Hasi gara entzaizuak eitzen, beste plaza batzutan ikusi dira neskak mutilen dantzak eitzeko inongo problemarik ez da hola. Eta orduan guk bai apostatzen dugu talde modura aldaketak eitzen zutia. Ez ni isatia beti eitzen dabena, nahi dabenak aukeri aukitzeko horra ioteko, eta azkanin guk eitzengoan neskak izan da, zela neska batek eitzea dantza hori, ez? Bardintzako mutiak eitzen badugu bai, Gure asmoa da, hori, bardintzasuna da, neska zein mutil, urte neska batek egin dau, igual urrengo urtin beste batek eitzen dau. Baina bai, danok ikasi dugu pausuak, eta nahi da benakion, inongo problema gari. Bueno, bale, nesa bat ez, gu barik hau estoi aurrera, mundua geuk ataraten dugu aurrera, ez? Evoluzioen parte importantiena gara. Eta duda barik, gure boteriaz jabetu birgara, inor zapaldu barik, klaro, Eurape gure zapalkuntzia ez eitxeak, kontua. Eta duda barik gu barik hau estoi aurrera orduan haupagu, eta utziko zau, eta aldaketak emoten dagoz, eta emoten jarraitzuko dabe. Txikitzatik hasi eta nagusien arte hori oso argi euki birdugu. Oso handi badan hori, eta hori.